zuri gokitu zaizu itxotxirekira ematean Nafarroako sagardote egin iztenean, hori suporatzen dut ohore bat izango dela, ez? Bai, noski bai ez. Bueno, azkenian lana desente da, baina bueno, nik uste dut aukera polita erakusteko gure lana, ez, hemen? Eta bueno, oso pozik nago, hainbeste jendeakin egoteko hemen. Bueno, aurten tokatzen zaio Osasuna Magna, lehenauko sota, Iruztunkoak dira, talde hori, futbol salakoa. Eta bueno, demoraldi oso ona eramaten du orain arte, eta bueno, nik uste dut merezi du. Zer duzu prestatua gaurko? Bueno, azkenian gaur daukagu hemen betiko menu sagardotegikoa, eta hemen etorriko da jende pila, batzuek kiroldegiak, pilotariak, batzuek, futbolariek ere bai, etortzen dire, gero baita ere sindikatuko partez etortzen dire, naturaletik ere bai, etorriko da, hiru lagun etorriko dire, eta gero sagardotegikoak bilduko gara hemen. Bueno, eta aurtengo sagardoa nolakoa da? Bueno, aurten zen kosetxa oso ondia zen, ez? Eta egin dugu, hemengo sagardoa, dago egina gure sagarrakin, beste urtean igual ez, baina aurten asko atea da eta oso ona. Azukre desentezun eta orain alkohola gehiago, igual. Baina zaporezkoa oso ona, ikusiko duzue. Eta zen luzatzen diozu gure ikusentzulei? Zen mezu? Bueno, nik uste dut merezi dula etortzea onara, gaude hemen mendien artean, baina bueno, merezi duela etortzea, zengatik ikusiko duzue, ze sagardoa, ze bazkaria, ze haragia, ze intxaurrek, ze gazta, dena hemengoa da eta bueno, merezi du. Eta paisailare oso polita da, eguraldi ona eta bueno, ongi pasteko. Ederki, ongi akla dadila gorko eguna eta zorten kanpainarekin. Eskerrik asko zuei. Eta bertzu urte batez ere jauna jotik, Xabi Torres, kirikoketa jotzera, zer gizera? Ederki, oantxe torri gara, holan bidean galdu egibili gara, baina iritsi gara azkenean, Euripian, eta hoxen, ja, ez dakit, 15 urtetik goiti edola izanen da ohitura duguna, eta hortxe gabiltza, Nafarroako sagardogileen elkartea, dolarea, du izena, eta haiekin batera, azkenean Nafarroako sagardoaren sustapenerako edo promozioarako, gure laguntzatxoa ematen. Hoi ere azkenean ere elkarlan bat da, sagardoa pixkat plazaratzea, eta erakustia, hemen sagardo ederra dugule, eta badugu ere, halako motxila bat, kulturala edola, hemen ere Nafarroan, hori ere erakutsi behar dena. Eta guk hemen laguntzatxoa ematen, eta eraberan ere, haiengandik ere, laguntzara jasotzen dugu gure jardueran, eta, hola segi dezala ondizturtez. Izango da gaur zurra? Ohiko lana izanen da. Hau, azkenean ongi ateratziren gauzak errepikatzea bertzik ez dago, eta hoxen, hemen eukikotugu txistulari batzuk, beren piezak jotzen, kirikoketa ere joko da, nola ez, dakizuen bezala, kirikoketa musika tresna bat da, onomatopeia ritmiko baten izena ere bada, eta aizkun parte hortan bildu ez, horren hemen ere kirikoketa erakustaldi bat edo lehinen dugu, kirikoketa jotze bat, hasiera emateko, eta baita ere kupelai, erekikoen kupelai ere aurrezko batera antzatzen zaio. Eta hori izango da gure lana, gero ja bazkaren gelitiko gara, eta bazkal onduan baten duenakin ere ingo zerbait ere. Aurtengo sagardoa dastatzeko, aurreratzei baduzu nola troben edo? Oiniken ez, gure sagardua zari baldin bagara behintzat, ez dut dastatu oiniken, egia da, kultur taldekideak hor airitu direla, neurri hartzen, orain da garaia azkenan ere botila eratzekoa, bakizue, sagarra jotzen denean eta zukutzen denean hasieran zukuek badu densidade bat, hor azukrea du oraindik, gero azukre alkohol bihurtzen da, kupela tapatzen dugu, hor hasten da pixkat sagardoa bere matizak hartzen, eta orain izaten da pixkat bere dentsitatea 1010 inguru hortan dagoela, edo horti beti dagoela, botila eratzeko garaia. Bakite egon direla taldekideak hortan,
Baki botile garbitzen nahi direla, ja botile eratiko dugu, aurten 1000 eta piko botil izan dire, atrakotugunek, baina dastatu ez du dastatu. Bueno, Linuren bordatik gaur berotera, zuendako gaur egun handia, nola ikusten duzu hango dela ekitaldia? Bueno, nik uste urtero bezala ondo jongo dela, ondo jotieko meni gaina. Bueno, bulle pixka bat ingo dugu eta bergeo jeni etortzenen sagardotegita. Eta kanpaina urtetik urtera haueki daie edo... Bai, nik uste ja badila, urte batzu badila ja pixkat zehatu dela, eokitu dela eta ongi, jende aiakatikan ibiltzen da jendia eta gure saiatzen aldugun ongina ematen eta ongi gustora, bai gustora. Eta denok gogotsu bada aurtengo sagardoa probatzeko, zuk uste dut baso eskuran duzula ja probatu duzula, zerbait ere aurreratzerik nola ezaugarri ditu aurtengo sagardoa? Bueno, aurten ezaugarria nik uste beste urte eta bino lehenagotik etorri dela. Hemen akaso periodeteke sagardua, hemen altura beba dago eta sagarrale berandugo prentsan sartu izango dute eta berandu xieko sagarra da ordu, bueno, oanik ez da akaso soile egin izango baina bestela, sagardua aurtengoa nahiko etorreia dago. Sagarrare biltzen hasi ginen, auro xamarra hasi ginen, eta horren prozesuetan aurreratu zen. Eta nik uste ja sagardo garbitu daudela, bera, kolorez da, eta sagardua sekulamina aurreratua dagoela. Eta gaur mango duzu Nafarroako sagardotegiek irekiera, temporadari. Zen bezu zabaldu nahi duzu ikuslei? Bueno, urtero bezala posiledunak edo aldunak edo, bueno, badaki zeitxetan gauden, zetogitan gauden, Nafarroko elkartian zabaldua gaude 5-6 tokitan, eta horren, bueno, urtero bezala azaltzeko eta probatzeko. Erkio da, eskermina eta ongi pasatzen. Bale, zuei. Bueno, Manolo, erten alda sagardotegiek eta bertsolaritzak lotura badutela, ez? Bai, betidanik. Txirrita kontatzen du, txirrita dugu bertsolaritzan antzinaria bezala, ez? Eta txirrita sortu zela sagardotegitatik, ez? Eta geroztikan ere nik uste dut bertsolaritzak eta sagardoak edo sagardotegiek badutela nahiko lotura berezia, ez? Eta, bueno, oainik ere segitzen du horrek. Azken aldian, Nafarroako sagardotegiek irekira ematen dutenean txotx garaiari Nafarroako euskal kulturako jendea gonbidatzen du, horien tartean zuzen, ez? Bai, beti hori egiten dute eta, nik uste dut ohitura polita dela, ez? Guk ongi eskertzen dugu hori, ez? Eta urteroko zabaldu irekiera hortara azaltzen gara, eta, nik uste dut nahiko ohitura polita dela, eta guk gomitzen gaituzten arte, gustora. Bertzegize baduzu ohitura sagarrotegi garaian, sagarrotegi bentara gateko eta lagunekin, infantikiakin? Bai, desente. Nik uste dut pasan urten nitxula, ez dakit, 14 edo 15 sagardotegi, hori nire adileko ja desente dela uste dut, ez? Familikoa dela, lagunakin dela, festaren bat dela, bai, desente. Nik uste konbenizia da gehiago egiten duela. Erkibala, eskerrik asko eta ongi pasa. Bai, eskerrik asko. ¿Cómo se va el día? Pues de momento fresco, pero bien. Hemos probado algunas sidras, a ver qué tal están y bien, con ilusión. ¿Qué se puede adelantar de la sidra de este año? Pues que viene bastante adelantada, que es una sidra ligera y que la totalidad de la manzana ha sido nuestra, autóctona, y que bueno, está para probar. Bueno, y en el día de hoy, ¿qué tenéis previsto? Pues de momento ya hemos hablado entre nosotros y ahora la apertura que nos harán y pues ir catando. Hoy es el día que hacemos fiesta nosotros. Muy bien. A partir de mañana abrís ya la temporada. Sí. Aquí tienes la oportunidad, la cámara de Salva, para decir lo que quieras, para enviar un mensaje. Pues nada, el mensaje es que se venga a probar y pues se comente lo que hay. Gracias, Roger. Pues ¿qué pasa? Eskermila. Berdin, zuio. Bueno, Roberto, aurten zuei egokitu zaizue ohorea, zer sentitzen duzue? Bueno, ilusio handia ez, hemen gaude leku hon batean eta ea zer nola egiten dugun. Pentsatu duzue ja esaldia nola erran edo ez? Hartu, sagardu berria esan eta edan asko.
Ja probatu duzu edo oraindik ez? Oraindik ez, nik uste dut momentu honean egin behar dugula. Erki zorte hon eta esker mila. Zuei. Ardo berria. Apa?